Lehen aipatu duzu, grabazioa zigo orduko, zure aiteri errekizatu iotzi zela... Kotxe bi. Nok errekizatu zen? Frankistak. Hori kontau apur bat. Bai. Hori entera bez, hori haitxak saltzen zituen danetik, ez da? Geixen be motorrak, AJS, kartezioen Inglaterratik eta da binean kotxeak be bai, de paso, kotxe bi zeuka zen, da hainbarreko egirtzen zen, ejertzituak. Da gero, gerria bukatu zanien, bat omatek, izan zen, Zaragozan ikusi zioela kotxiak. Da, joan ziren, Zaragozara, haber ikusten zituen. Erregaletako, baina gero, biakrein balde, joan ziren Zaragoza baten zelatuko kotxiak. Eta, Ezaka hor bukatu ziren egin kotxien historizia. Desagertu ziren, bat omatek ibiliko zituen. Eta dendan, Kurutziagako dendan be, bombardaketa dala eta ez dela kalte handizeko abiezen, material. Guztiz. Dana, ondatuen dana. Ezelik eda aprobetxat. Motorra salte zituen asko. Ezeuan, besteik. Eta ezeuan motor inglesak. Da, ondatuta geratu zan dana. Etxia, apurtuta geratu zen. Etxia geratu zen nien holan, apurtuta gero, desagertu ziren gauza asko. Oso gatxasan ana, aintzia gazti zeutu tala, ez dut alarri, basurtu hon, atzera aurrera, da gu gaztiak, dano. Durangoko garaji zuena zan, aitena zan edo? Ez. Alkileuta zeukan. Bueno, hango dizguztu txako naztu sekula bez da. Hilbea holan izan.